Kaixo, irudi geometriko eta zarituko naiz pixka bat, bai? Ikastolan, irurteko gelan tangramik ez dugu erabiltzen, eta orduan egiten dudana izaten da, bloke logikoak oinarri hartuta, hauek asko erabiltzen ditugula aprobetxatuz, irudi desberdinak sortzen ditut, beraien arteko kombinazioak eginez, eta beraiek egin behar dituztena da irudiak osatu, eta dagokion forma bilatu. Hasieran forma guztiak markatuta ematen dizkiet eta gero barruko marrak kenduta, asmatzen joan daitezen. Hau hasieran talde handian egiten dugu eta gero fitxa desberdinak, plastifikatuak, lantxokora eramaten ditugu beraiek sortzen joan daitezen. Eta geroz eta irudi gehiago sartzen joaten gara eta geroz eta fitxa konplexuagoak bihurtzen ditugu. Era berean, bloke logikoak oinarria hartuta, kartoian mozten ditut bloke logiko desberdinak eta plastika txokoan jartzen ditut beraiek beraien marrazkiak sortu ditzazten. Orduan, beraiek jarri eta margoarekin pasa eta beraien marrazkiak sortu ditzazkete, edo baita ere koloretako paperetan jarri, markatu, moztu eta pegatu eta irudi desberdinak sortu. Era berean hauekin 5 urteko gelan volumena ematen saiatzen gara. Horretarako lehendabizi gelan bilatzen ditugu, bakarratutik abiatuta kuboa eta aztertzen dugu zenbat alde dituen eta nolakoa den zilindroak, lauki zuzenak, triangeluak ematen ditu. Arazo gehien edo ze normalean topatzen ditugunak olakoak izaten dira eta hauek ez dira danak triangeluarekin osatutakoak, hemen karratua dago. Beraz, piramidea egitea, bere zailtasuna izaten du. Galdetzen diezunean zenbat kartoi beharko ditugun piramidea osatzeko, erantzuna 3 izaten da, 3 ertz, 3 alde dituelako, eta osatzen hasten geranean 4. bat behar dugula ikusten dugu. Bai? Bestela kuboa hartzen dugu, 6 alde zenbatzen ditugu, orduan 6 kartoi eta osatzen joaten gara. Zilindroaren kasuan ikusten dugu oinarriak balio digula, baina zilindroa osatzeko beste pieza desberdin bat behar degula eta komuneko tutuak erabiltzen ditugu normalean. Eta gero irudi geometrikoak egiteko beste baliabide bat txotxak erabiliko ditut. Eskola honetan txotxak erabiltzen dira matematika, idazketa, irakurketa lantzeko. Eta orduan irudi geometrikoak sortzeko ere erabili egingo dut. Orduan hemen ikusten dezute lerro zuzena, lerro kurbatua, itxia ere egin liteke, eta forma geometrikoak. Orduan aztertzen dugu, karratu bat egiteko, zenbat txotxa behar ditugun, eta zenbat plastilina pusketa. Hau da, zenbat alde dituen karratu batek, eta zenbat ertz. Triangelu bat egiteko, zirkunferentzia egiteko, eta ikusten dugu txotxek ez digutela balio, plastilina bakarrik erabili dezakegula. Lauki zuzena egiteko ikusten dugu txotxek behore horretan danak ez digutela balio, 2 alde txikiagoak dituelako, orduan txotxa erditik moztu, eta 2 alde handi, 2 alde txiki, eta 4 ertz. Eta gero, nahi ditugun forma guztiak egin ditzazkegu, aldeak eta ertzak kontutan hartuta. Hauetan oinarrituta, ondoren beraiekin volumenak egitea izango litzateke. Txotxa gehiago jarri, plastilina pusketa gehiago, eta bakoitzaren irudi geometrikoa edo osatzen joan ahal izango ginateke. Eta hori da dana.